Edurne Kotx, kaixo, ongi etorri txapera. Gauza askotaz hitz egin daiteke zurekin, gauza askotan ibilia zarelako eta ibiltzen zarelako, baina gaurkoan naizeneko famili bat zaretelako elkarrezketatuko zaitut, naizeneko kide zara. Oso ondo, bai, hori da. Naizen elkartean, bueno, badaramazue denbora bat, baina naizen elkartera iritsi aurreko familiura ezagutu nahi dut lehenengo. Gero sartuko gara naizenekin, baina nola iristen zareten naizeneraino. Zuek aizarotzen bizi zarete gaur egun, eta hiru seme alaba dituzuen bikotea zarete, ezta? Hori da. Eta sorpresa, karri zigun hirugarrenak hain zuzen ere. Eta orain egingo du 4 urte. Bai. Honekin, lehia honekin edo hasi ginela. Etortzen da, bueno, 4 urte, orain dela 4 urte, orduan 4 urte zituen berak? Bai, hori da. Hori da. 4 urte egiteko. Egiteko bai. Zituen berak. Bai. Kasu honetan, berak neska zela aldarrikatzen zuelako, ezta? Hori da. Berak berez, 2 urte pasatxo zituelarik, jada pistatxo batzuk ematen hasiatzen etxean eta etxekoen inguruan. Baina, bueno, guretzako pentsa ezina zen gerora deskubritu genuena, eta ez genuen ulertzen zer adierazi nahi zigun, eta zer zuen, ez? Ume horrek ez genuelako ikusten ondo zegoenik, ez? Ezin egon bat zeukan, haserrealdi asko, iritsi zen momentu bat oso gutxi jaten hasi zela, bere anaia eta bere aita eta bere aitona baztertzen hasi zen, mutilak zirelako, soilik nerekin eta bere aizparekin harremantzen zen. Zeuden horrela mezu subliminal batzuk, ez? Bueno, eta hasi ginen hor tarteka behiratzen, galdetzen, baina inork ez zigun ezer esaten. Pasa genuen, egia esan, pasa genuen azkeneko urtea pausua eman arte, nahiko gaizki etxean, Giroa, bueno, ez zan bat ere xamurra, eta egia da ere, berandu hasi zala, edo beranduago, hoi baino beranduago hasi zala hitz egiten, eta 4 urte bete zituen arte, ez zuen hitzez adierazi. Eta orduan, soltatu zenean hitz egitera hasi zen esaten bera neska zala, ez? Claro, ordura arte zuke aipatutako pista horiek edo ematen zituen, zuek ez zenuten erantzunik horrelako jarrera batzuen aurrean, ez zenekitelako edo ezagutzen ez zenutelako esaten duzun bezala, baina zuek ez ehuneko portzentai handi batek, ezta? Horrela eziak izan garelako. Hori da. Guretzako, gu eziak izan gera 2 ereduetan. 2 eredu horien gorputzak badakizkigu nolakoak diren, gaur egun ere, hori horrela da. Horrela dago. Dut, gure garaian saioka liburura, saioka zen uste dut ikastolan, eta agertzen zen, orduan esaten ziguten neskak horrelakoa dira, eta aldua dute, bulba dute, mutilak horrelakoa dira, eta zakila dute. Badakizu zer dan penagarriena? Gaur egun ere liburuek berdin jarraitzen dutela. Edurne, orduan, behin esaten dizuela alabak, ni neska naiz, hitzez esaten dizuela, guraso bezala, zer egiten duzue? Zur eta lur begiratu, alaba. Bai. Oraindik mutila zela. Gu pentsatzen genuen etxean, bagenuela mutil oso femeninoa. Hori da, bikotekidea... Hori gehienek pentsatuko dutena, ez da? Hori da, bikotekidea eta biok pentsatzen genuen, oso mutil femeninoa genuela, eta gainera, arro puntutasun batekin ere behiratzen genion horri. Bueno, oso sensiblea da, ze ondo, ez? Bere alde femeninoa. Oso eziketa askea beti... Bai, bueno, txikitatika naiz eta mutiltzat eman, berak jada jantziekin oso garbi zuen 2 urtekin ez zuela txandal bat jarriko. Pentsa. Eta bera aizparik entzen zizkion gonak, soinekoak, eta hala joten zan kalera, eta pritxeze soinekoekin, eta bera txikitatikan ezagutu dute herrian horrela. Eta inguruan, familian, beraz, hori etzan bate ez ohikoa, ez? Orduan ja hitz esasten denean adierazten, bueno, horria pixka bat kezkatu duten geha, ez dakigulako oso ondo zertaz ari den, ez? Orduan pediatraren gana jotzen dugu, pediatrak jada ezagutzen zuen umea, ikusten zuen beti joaten zen guztietan, neskekin edo neskeak jolasekin edo identifikatuta dituen joerak zituela,
jantziekin ere gonekin eta joaten zela, eta aipatzen diot, bai, zer esaten ari den, eta ez dit gaina behin da berriz egunero esaten dit hau. Eta orduan berak aipatu zidan, bueno, Edurne, eskagian hau ez da jolas bat, eta behira aurreko astean irakurri nuen prentxan sortu berri dela familien elkarte bat, Krisalis Euskal Herria izena duna. Eta donitzen, kriser? Zertaz de, bueno, ez dizut gehiago aurreratuko, jontzeite etxea, lasai hartu, begiratu, eta nebauzu burrongo gunean etorri, deitu, eta hitz egiten dugu. Eta orduan hasten zarete, etxera joan, eta hau esan dit pediatrak. Ze Kristo dagonen atzean. Ja, hasten zarete pixka bat buruarekin. Hori da. Lehenik eta hemen beldurtu egiten gera. Transexualitate hitza lotzen dugulako zerbait oso negatiboa den zerbaitekin, oso iluna dena, marginazio batekin, helduen gauza ilun batekin, ez? Orduan gure haur txikiena horrekin lotzea, guretzako oso gogorra izan zen, ez? Hasiera batetan ez zitzaigun buruan sartzen. Orduan berehala Krisalis Euskal Herriako kideekin harremanetan jartzen naiz, nik gaina berehala behar ditut erantzunak behar dituen pertsona naiz. Eta pista bat eman hasi zuten. Bai, eta ja pista horri jarraiki, berehala deitzen dut, haiekin egiten dut hitzordu bat, eta bueno, horre benetan begiak irekiarazten dizkidate, beste familiak daudelako jada bertan, eta nire egoera berean dauden beste familia batzuk daudelako eta bizipenak oso antzekoak ditugulako, orduan kontuatzen ez, ostras, hau da, eta bueno, bikotekidearekin noa, noski, ni petitze egiten dut nire, baina berak ere, bakoitzak bere prozesua dauka, baina elkarrekin egin dugu hau. Eta gogoan dut, behin hori onartuta, asteak genituela negarrez. Suposatzen dut. Bai, hor sortzen zaizkizu beldurra asko, zalantzak, gerora begira, etorkizunari begira, ez? Nola toko dugu aurrera ume hau. Claro. Ez? Suposatzen dut, ez dela egoera xamurra izanen, Azken finean, zuek ordura arte seme batzen duten. Hori da. Baina seme horri agurra esan behar diozue, pozik biziko den zuen alabak aurrera egin dezan. Hori da. Ez? Eta azkenean zuek ere prozesu guzti horretan bide laguntzarete alabarekin batera. Eta orain, babesean dago, baina gero, beldur horiek ere etorriko dira, ez? Bai, orain erekin dago bitartean, oso eremu familia edo hezkuntza ikastetxea dela edo herria dela. Baina bizitzak jarraitzen du ere, bai. Momentu hortan ere ez dakizu inguruak nola hartuko duen. Egia da. Ez dakizu aitonak, amonak, aizpak, anaiak, eskolak, baiarak, herriak nola erantzungo du horren aurrean. Zan ez dut oso momentu potentea da, zen dut, bueno, ados. Iriki ditu begiak, onartu dugu, esango diogu berari onartuko dugula, horrendik, karo, gu lehenik eta behin egiten duguna da, deskubrimendua, bueno, begiak zabaldu. Eta gero alabari izan barri hozu, bai, onartzen zaitut. Eta hori izan zen, gurrengo pausua. Suposatzen dut, beretzat izan zela, egunik handiena. Ja, nire gurasoek badakite, onartu duten hor nahi zen. Ikusi dute, ez? Berarentzako ikusezina zen. Klaro. Bere ikusezina zen. Klaro. Ez zegoen inun, ez zeukan kabidarik inun. Beratzen guk ikusten genuen mutila, mutil hori etzan existitzen. Claro. Eta orduan behin da berriz, ia modu obsesibo batean aldarrikatzen zuen, ez? Ikusina zazue hemenago, ez? Baina ez ginen gai, ez ginen gai ikusteko. Bikoteak onartzen du? Eta gai izan ginenean, bueno, izan zen... Festa! Esan, eta, bueno, umearen erantzuna, bere gorputza tal guztikin irri bat egin zuen, eta hortik aurreaz izan loratzen, arazo guztiak juntzitzaizkigun. Eta orduan, bueno, guk pausuak, berala, bueno, hor azten da gero beste prozesu bat, sozializazio prozesu bat azten da. Hor, lehenengo eta behin, berean nahi arrebeken. Hori da, hori da. Eta suposatzen dut, agian, beraiek errezen hartuko zutenak, izan entzirela. Aurreritziak guk dauzkagulako. Helduok. Eta nahi arrebek, agian, eske bagenekien, esan dezakete. Esan zuten, noski. Claro. Noski, orain dakat dena logika. Claro.
Orain ulertzen dugu, zergatikan bere jarrera guzti hauek, ez? Noski. Eta ordutikan aurrea inoiz ez duten beste mutil bezala tratatu. Beti, inoiz ez duten hankasartu. Benetan oso horresa egin zitzaien, una pasada bat. Eta gero dator, ja bostkote hori badago, baina orain hasi behar da, pixkanaka, zabaltzen. Bai, segurazki hori izan zen momenturi gogorrena, begira. Aitona monei. Suposatzen dut, barkatu edurne, baina lehenago aipatu didazu, anaia, aita, aiona baztertzen zitula. Bai. Momentu horretan, aitak ere onartzen zuela, edo ikusten zuela onartzerakoan, aldatuko zen egoera. Guztiz. Bai aitarentzako eta bai alabarentzako. Hori da, guztiz. Irauli egiten da egoera eta ja, bueno. Eta gero, urrengo pausuak. Eta gainera begira, hau da, familia askotan gertatu dana. Zer egiten dute ume hauek, ikusten ez ditugunok ikusteko, ez? Ikustarazteko edo fortzatzeko hori. Bartzen dituzte alde adibidez, nire gure kasuan. Gure alabak hartu zuen alde femeninoaren estremoaren jarrerak. Arroza, margotu egunero, pitxiak, takoiak ekentzen zizkion, izebari, amonari, takoiekin ikusten zuen edo nori niri ez. Printzesen ipuinak maite zituen, bat dana estremora. Soilik harremantzen zen eskekin. Mutilekin harremantzen baldin banaiz, konfundituko didaten, erratuko dira eta mutil batekin orduan, estremora mantzuen. Eta hori gertatzen da, gure umeekin, naizeneko elkarteko ume guztiekin. Hartzen dute erraul hori. Eta behin onartuak izaten direnean, erlajatu egiten dira. Eta bakoitzak duen moduan ibiltzen dira. Zuk esan duzu, orain arte mundu ilun batean eta sartu izan dugula guztia, oso... Baina, karo, orain ari gara adingabeak diren umei buruz hitz egiten, generazio berri bat daukagu, gizartea ez den lagunduko digun generazio berri bat, eta gainera prest daudenak, bai beraiek eta bai familiak, ezta? Bultza egiteko, eta hori da egin behar duguna gainera, anitza den gizarte hau ezi, beste balore batzutan. Hasten gara, lehen esan bezala, familiarekin. Hasten gara, hezkuntzan, ikastetxearekin, gizartearekin harremanetan, eta gizarteari esaten, neska bat dugula hemen. Bai, erratu egin garela. Ekografia baten ostean diagnostiko bat jaso genuela, eta diagnostiko hori erratua zegoela. Eta gure alabak adierazten zuela, bai hitzez eta bai izaeraz, indar guztiz neska zela, eta mesedez, jende guztiari eskatu genion, neskatzat hartzeko eta onartzeko. Hori da. Bai, eta oso momentu polita izan zen, babes asko jaso genuen. Bai, ez da. Oso babestua sentitzu izan zarete. Agian, egonen dira egoera berdinan dauden umeak, beraien gurasoek onartzen ez dutenak oraindik egoera hori. Horregatik. Baditugu, bai. Eta dena alde izatea edo erraz eta babestua sentitzeak gauza handia behar du olako egoera batean. Bai, egoera normalizatu bat bizi dugu, eta beinatek hori bizi du. Egoera normalizatu bat, txikitatikan onartua izan da. Berak ez du inongo zalantzarik neska dela, eta gaina biaz ez suerte zakila dakat, eta putzutik indezaket pixeta zuket. Beira, gainera, hori da, aurpegira. Edurne aipatu duzu, hasiera batean familia batzuk elkartu zinetela, egoera berdinan zineten familiak, zalantza berdinak, Krisalis zen orduan, Euskal Herria. Gaur egun naizen zaretenak, baina ja ez zarete 8 familia. Naizen bakarrik zenba familia zaudete, ja. Begira, gure orbitan jende asko dago, aholkularitza eske eta babes eske etortzen zaiguna. Deanak gero ez dute bazkide moduan izena ematen, baina bazkide moduan 121 familia gaude gaur egun. Hau da, 4 urtetan, hazitako zea ez? Bai, hori da, horrek esan nahi du, portzentai bat badagoela, nik ez dakit zenbateko portzentaia esan, baina ez dakit zenbat pertsonetatik segurazki batean bat, egonen da egoera honetan dagoena,
Bai, azken estimazioen arabera, 1000 aurretatik bat Pentsa. egoera honetan dago. Eta egoera berez, ez da egoera berezi bat. Ez. Berezia da, zergatik, orain arte onartuak izan ez direlako. Baina transexualitatea beti existitzen izan da. Gertatzen dena da, aurre eta gazte hauek ez dira onartuak izan orain arte. Lehen generazioa da onartua izaten ari dena. Hori da berrikuntza. Eta etzaile galdetu ere, etzaile utzi espresatzen ere, aurra hauei, ez? Esan ezu aurretik ez, moztu egiten zitzaien. Hori da. Moztu egiten zitzaien, eta nolabait zuzendu, baina, hor dago helduen suizidio tasa saiakera, ez? Hor daukagu portzentai altu hori. Helduena, garaio hartako helduena, bai. Eta zoritxarrez izenak ere baditugu, nerabetan ere bai, ondarrun badugu kasua, ekai. Baina, naizen elkartea daukagu orain, naizenen gauza pila bat egite dituzue. Batetik arreta eskaintzen diozue familiari, ez? Edo zein familia gerturatzen zaizuela galdezka, zuek hor zaudete. Bai, danak pasagarelako lehen momentu horietatik, eta lehen momentuak ez dira errazak. Orduan berehala jartzen gara harremanetan sartu berri den edo deitu duen edo gurekin harremanetan jarri den familia horrekin, eta benetan dela momentu bat oso polita, berehala lotzen dugu hitzordu bat, berarekin geratzen gara, eta trak, ez? Behar duen babes eta informazio eta maitasun hori, berehala eralazten zaio, hori da lehenik eta behin egiten duguna. Eta, eta baliabideak eman, ez? Nola lagundu alaba edo semeari, etxean duenaren arabera, bai eskolan, bai instituzioetan, bai ze baliabide eta zer ditugun eskuartean, aurro horri edo adingabeko horri laguntzeko, ez? Ze behar dute? Gure ume hauek, ze behar berezi dituzte? Esan nahi dut. Bai, txikiak diren bitartean, 9, 10, 11, 12 urte dituztenen arte, behar dutena da onartuak eta maitatuak izatea. Edo zein nagur bezalaxe. Zute gehiago behar. Ikustea zer diren eta onartzea adierazten dutena. Horrekin nahikoa litzake eta nahikoa da. Horra arazoak etortzen dira, gurasoren batek ez badu onartzen, edo eskolan onartua ez baldin bada, laguntxoek ez badute onartzen. Arazoa datoz ez onarpenaren ostean. Onartua baldin bada etxean, ikastetxean, eta laguntxoekin adintarte ez du gehiago behar. Zer gertatzen da, nerabezaroan sartzen garenean, horra hasten direla, nola esaten da, hasten edo karaktere sekundarioak, sexualki karaktere sekundarioak direnak. Eta hor, bai, aur gehienak ez dira ondo sentitzen, bere gorputza garatzen dituen hainbat karakterekin. Orduan hor bai behar izaten dutela laguntza medikoa. Ez denek, baina gehienek bai. Gaur egun gehienek bai. Zergatik, imaginatu dezakezu. Nire alabari segurazki 12-13 urte dituenean ez zaio gustatuko ahotsa grabea jartzea, edo ezurra handitzea, edo hile pilo bat ateratzea aurpegian, segurazki ez du nahiko. Eta gaina ja da, adierazten du. Ja, hasi da, ja. Abisatzen hasi da. Aurretik dator. Abisatzen hasi da. Eta hori ekiditeko, bai jo behar dugula medikuntzara. Suposatzen dut ez medikuntzara joan beharko duzue. Medikuntzara joaten zareten bezala, badaude beste arlo batzuk ere bai, edo ikutzen zaituztenak, administrazioa dela, medikuntza dela, hor oztopoak aurkitzen dituzue? Ez, laguntza aurkitzen duzue? Adibidez, Nafarroko gobernuan lege bat onartu zen, eta hemen aitzindariak izan dira gainera, ez? Zer nolako harremana duzue? Begira, haur batek behar duena da linik eta behin esan dakoa, etxean onartzea. Behin etxean onartuta, hau gizarteratu egin behar da. Gizarteratzeko modurik zuzenena da, ikastetxean ezagutaraztea haur honen identitate sexuala. Hortarako, Nafarro gobernuak eta baita ere EAen, badago protokolo bat martxan jartzen dena, hezkuntzak jartzen duena,
eta horre hezitzaileei eta horretako gelako guraso guztiei formakuntza saio bat ematen zaie, eta hau zertaztoan asaldu iten zaie. Zaten zaie, gainera legez, onartzea obligatuta daudela. Azkenean, hau da, aniztasunaren aldaera bat, erren bat, hile horri bat, edo ezker bat, dagoen bezala, ikasgelan. Baina, ez gaude ohituak eta orduan interbentzio bat egin behar da. Behin protokolo hori martxan jarrita, eta gaur horrek behar baldin badu izena aldatzen zaio, nesken komunak erabili behar baitu, nesken komun erabiliko du. Guzti hori onartuta, ez du ezer gehiago behar. Eta gero medikuntzaren arlotik aipatutakoa, horre sartzen da medikuntza hormonazio prozesu bat, aukera hori hartzen duena, noski, badago kasuren bat. Kasuren bat. Horretziko dugu. Bai, hori da. Gero orain borroka da nan txartelan sexu mentzio hori aldatzea eta benetan sentitzen duen sexu mentzioa jartzea, berez, registroetan jaiotzerakoan jarritako sexu mentzioa dagolako, eta nan eta pasaportean eta titulo ofizialetan eta horrela dago. Hori horrengoz ez dugu lortu. Baina lortuko duzu, Baina lortuko dugu, bai. Hori denbora kontua da. Komentzituta gaude. Lortuko dugu. Denon artean, noski, guztion zea da. Edurne, orain ari gara guztioni buruz hitz egiten, baina suposatzen dut, hor bukaeran, helburu bezala, beste helburu batzu honen direla. Elkarrizketa honen arrazoia bintzat ez da dila elkarrizketa hau izan, edo arrazoia bintzat ez da dila hau izan. Urrengoan, gure buruz arituko gineateke, ez? Bai, posible da. Baina horretarako oraindik nik uste bide bat egin beharra dagoela. Bai. Eta gizarteari ere zerekin batzuk eman behar dizkiguzue. Nik uste. Baditugu zereginak, ez? Zeintzuk lirateke horiek. Onartu hitza askotan aipatu didazu. Bai. Onartzeko nik uste, eta guk uste dugu, ulertu gutxienez egin behar dela, ez? Eta ulertzeko formakuntza txikiak jaso behar ditugu. Gizartea oroar onartzen du, baina gu behar duguna da gure profesionalek ere formakuntza hori jasotzea. Hori da, hain zuzen ere, instituzioi eskatzen dieguna, ez? Gure medikoak, gure pediatrak, gure irakasleek, gure eskolaz kanpoko jarduetan ibiltzen diren monitoreak, begiraleak, guzti hauek, sare guzti honek jakin dezan, aurra hauen beharrak zeintzu diren, eta zer behar duten zoriontsu izan alizateko. Bestela ze gertatzen da, informazio hori ez baldin badakazu itxi egiten zera, blokeatu eta horrazten dira talkak, ez? Orduan hori da eskatzen duguna. Ez jakintasunak ere izanen du hor parte handi bat, ez da? Bai, gehienak ez dute hori da, informazio falta dalako. Orduan hau alik eta gehien zabaltzea eta alik eta formakuntza gehiago zabaltzea profesionalen artean asko laguntzen du. Bueno, orduan esperantza badugu. Bidea egiten hasia dago eta jarraituko dugu. Zuk esan duzu borroka hasi zela, baina izanen du honek bukaera ere bai. Bai, kostako da bukaera hori ikustea eta gustatuko leitzaidak honetaz berriro ere, ez, garai bat iristea honetaz ez hitz egiteko beharra izatea, ez? Baina gaur egun bai, behar dugu. Bueno, Txap aldizkariak ere eman dizue, lehioa ireki du, eta txoriak egan egiten du, aber noraino iristen den. Baina eskerrik asko Edurne, zuen esperientzia partekatzeagatik eta naizen elkartaren berri ere zabaltzeagatik. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin Txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.